bai ingurukoak eta bai lagunak ba, jakintzutenean novela kaleratu behar nuela, eta bar, ba, galdetzen ziatenean, eta zertaz dihoa, eta niri oso zaila egiten zaita saltzea zertaz dihoan liburua. Esango nuke hitz batean adirazteagatik, igual eromenari buruzko novela bat dela. Liburua hasi nintzenean, bueno, Xabierrek aipatu du, liburua idazten hasi nintzenean, ez nekien nik ere novela bat izango zenik, prozesu oso luze bat izan delako. Hasiera batean bertsioa, Xabierrek esan duen bezala, ba, oso eromena kontatzen zuen, edo eromena hitz egiten zuen, baina oso era argi batean, eta erabaki nuen, bueno, ba, etzela modua, ez, eromenari buruz hitz egiteko, eta nik uste daukan ezaugarri nagusienetakoa dela, eromena eromenetik kontatzen duela liburuak. Eta, bueno, bi pertsonaia nagusi daude, bata Martina da eta bestea Bera. Eta, ba, nik esango nuke, eta hori aipatu nahi dut, Bera dago oinarrituta pertsonaia, benetako pertsonaia batetan, ere Birramona izan zen, bueno, beste izen batzukan, baina berarengan oinarrituta dago, Bera, ba, Arrasateko psikiatrikoan ingresatu zuten 40 urterekin, eta bertan egon zen, ba, 80 urte bete zituen arte. Eta, ba, bai izan dela, bueno, bera deskubritzen joan naizen enean, joan naiz novela idazten. Orduan, oso prozesu, ez neukan argi hasieratik nola bukatuko zen novela. Zeren, bueno, ba, deskubritze prozesu hortan bertan, iritsi naiz bukaera hortara, ez? Eta Martinaren aldetik nik esango nuke, ba, jendeak galdetzen dit, ba, eta Martinak zer dauka, bueno, badauka zuta zeozer, ba, bai, zeozer badauka, batez ere, bueno, ba, oinarria, ez? Martinak novelan Bera deskubritu nahi du, eta, bueno, ba, bide hori egiten du, eta ni ere horrela hasi nintzen novela idazten. Eta gero esan, ba, ez dakidala zerbait deskubritu dan edo ez, behintzat konturatu nahi zela askotan, espero dugula, eta nik uste hori novelan ere argi geratzen dela, askotan, iruditzen zaigu zerbait aurkitu dugula aurretik, aurkituko duguna, ba, ideia bat badukagu, ez? Bueno, ba, nik uste tona iritsiko naizela, eta hori aurkitzen badezu, esaten duzu, bai, aurkitu dut. Eta beste zeo zer aurkitzen badezu, esaten duzu, ba, oraindik ez dut aurkitu edo ez naiz iritsi. Eta nik konturatu naiz, ba, bueno, ez nuela, espero nuen aurkitu, eta hala ere, bueno, ba, aurkikuntza bat izan dela, eta uste dudala oraindikan gauza gehiago daudela aurkitzeke.